Hasi. Bueno, geure bizimoru zelandan esan bitzuet. Zintzan. Jaikitxien ginen, goizien goiz, bostetarako. Faten ginen, Solora. Ganauek, baku hau. Ez, ondo. Goiz, oso goiz. Goiz. Eta ganauek uztertu, da faten ginen, gero berotu itxuzien behixek. Eta azaten egun mine, eta gero beratziretako txeatortu behizeten ginen. Eta gu, han gabitzela, dan, egun argiketa zanin, kanpai jote zituen. Hori egun sentiko ez da. Hori ze ordua dira? Igual zazpirek, depende, ze maietza ala, abrilea ala, zer dan, generali maietzen jaikiten ginen nolan goizian. Bestela behan dizu. Eta, joten eguen kanpaia. Da gero, ordu dana zaino oten ginen, beroketa zan, orduan beru gizizituen, urak beru gizizituen. Eta, etorten ginen, beratzi itxerdiek, 10 gurun baitxera. Gero, eitzen gauen 10-etakoa. Eta guzien, txokolate imutuzkoen, itxauren batekoa, Itxaurren? Itxaurren. Beizekin o astuekin? Beizekin, astu ginen, astu ginen, zeia jorraketan, hartu jorraketan egin. Hori 10-etako ondoren? Bai, 10-etako ondoren bero otezan. Gero ganau zain, zeleire ganau gerun da ganau zain. Eta gero, hotel hau 11-ako, 10-etako gero berdizien badazkaixia. Baina izatezen 11-erren gero. Da 12-etan jote zituen kanpaiek. 12 lehenengo. Da gero kanpaiek. Kanpaiek, zera. Ez. 12-etako kanpaiek izate ziren. Eta gero maietzien letxuga kanpaiek. Dan, hai fuerzio izate ziren. Hai apur baten izate ziren. Maio bakarrik, letxuga kanpaiek. Eta gero, barriro hartzaldioi beste zerbait etxeko gozan da, bueno. Hartzaldien barriro ilunketan astezanien, barriro joten eguen kanpaiek. Hori izate jakon, aramatxekua. Ilunkara? Ilunkarako aramatxeku izate jakon. Kanpaia zentuia kaula. Ez baina lehenkonin komentu zenuen beste zerrendait, Kanpaia ezin eta... Bai, hori... Malbe etxera pulpitutik ez da izer esan da... Hori zan, misinuena zan. Malbe izan ziren, misinuek agari traigile nik hori naun nintzut, baina esan ziren malbei, misa sartu zan, da hemen bada mutizat bat. Salzburgisea arantzazen utziketan dagoena. Da, konfesetan fatezan, arantzazura. Salzburgisea utziketan? Pekatuek utziketan? Karo, pekatuek. Salzburgisea. Abari gurezoen, berazan gurezoen jakitidea, malben kontuek. Karo. Eta, gero, geixan malbetzaran pan, mesetara, haiketa Amerikan biliarta. Meseta bat itxitzen nahik. Geixa? Eta gero... Behoinen bototzen abari hori? Behoito abari egizan, malbe antzazu fatezana? Konfesetan. Haman malbe antzazu fatezana. Gente asko. Todos los que tuvieron un poco de cabeza.
Enda, Malbek pekatu egite duken ba. Bere barru etoken pekatu.